Hogeita bigarren korrikan, hogeita bigarren tanto egitera goaz. Oraingo honetan ere, berriarekin elkarlana burutuko dugu, aspaldiko partez burutzen ari garen elkarlana, baina urtengoan salto bat emanduko dugu. Orduan, hitzekin, hitzetatik ekintzetara, gora korrika eta eskerrik asko berria. Aspaldiko da korrikan eta berren arteko harremana, korrika da euskaren alde egiten den festarik handiena eta berria beti hor dago eta horren bar du. Aurten ere, aurtengo edizioan ere, aurrekoetan bezala, jorraketa informatibo zabal eta handi bat egingo dugu, eukiko dugu kazetari bat korrikarekin baterako furgonetan joango dena, eta jorraketa informatibo dugu paperean, webunean, sare sozialetan, bueno, alditugun et esparru guztietan eta oinarri guztietan. Beraz, guretzat beste behin, poza da korrikarekin batera lan egitea, eta gure irakurrei zuei emango izugu korrikan berri egunero, minuturo gertatzen den guztiarekin. Gora korrika, opa berria. Egun gogoangarria da gaurkoa guretzat, berriako langile eta berria lagunontzat, iragartzea korrika badatorrela. Korrikaren laguntzaile izango garela eta egingo dugula ahalegin guztia euskaltzaleok korrikara biltzeko. Zergatik hori, guretzat oso importantea da euskal komunitatea indartzea, Euskal Herriari bere identitate propioena dena hizkuntzari bultzada handi bat ematea eta orduan hemen egon behar dugu danok. Hauxe da gure erronka urten, erronkaetako bat, eta nahi dugu zuek denok ere gurekin parte hartzea. Aupa korrika eta aupa berria.